Kaixo, Zuhaitz Gurrutxaga naiz eta liburu bat gomendatu nahi nizueke. Liburuaren izenburua Inesaren balada da, Asier Etxeberria Elgoibartarrak idatzitakoa. Uste dut adin guztietako jendeak irakurtzeko moduko liburua dela, baina bereziki gomendioa luzatu nahi nieke irakurtzeko zaletasuna hartu nahian dabiltzan gaztetxoei. Liburua abenturazko eleberri bat da eta zehazki 18. mendeko Lapurdiko kortsarioen istorioak kontatzen ditu. Horrez gain, esan beharra dago, historio guzti horietako protagonista nagusia neskato gazte bat dela, Inesa Indazurikoa. Inesa, Nafarroako herri txiki batean jaiotakoa zen, beraz zen kostaldean sortu, baina 10 urterekin Peiot Kapitaina izeneko kortsario endaiarra ezagutzeko aukera izango du, eta geroztik buruan amets bakarra edukiko du. Bere sorterria utzi, eta Peiot Kapitainarekin batera, itxaso zabala ezagutzekoa. Esan beharra dago, bere adin txikiak eta emakume izateak ez dizkiotela gauzak bat ere erraz jarriko, baina ahalegin guztiak egingo ditu bere ametsa egi bihurtzeko. Besterik gabe, animatu liburu irakurtzera. Inesaren balada.